Mundu miragarria. Eklipse magikoaren egunean gertatu zen. Ushifu etxita zegoen. Bere sekretua arriskuan zen. Hau lotxa, maisua! Ez duzu gure konfutxarra merezi! Asko duzu, ikasteko! Non zeuden Beñolako balioak? Kemena, zintzotasuna, leialtasuna. Ez ezagun batek maisua konpentzitu nahi zuen eskola saltzeko. Norbaitek lursaila bereganatu nahi zuen. Diru gozea guztia suntsitzen ari zen. Eskola Ushifuren bizia zen eta ikasleak bere umeak. Familiarik ez zuenez, ezin zion inori ondarea utzi. Ez da horrek zekartzan erantzukizunak ere. Noren esku utziko zuen sekretu handia? Hurrengo eklipse magikoan, koba babestuko zuen inorrez pazegoen zer? Bakarrik zegoen, eta galdua zuen esperantza. Orduan ezagutu genuen elkar. Nire izena eman zidan, mandarinez zeruan egan egitea esan nahi du. Fei dut izena. Nire aitatzakoak Ushifuk kunfuaren balioak erakutsi zizkidan, eta hurrengo zaindaria bilakatu ninduen. Baina gure jazarleak ez ziren makaldu. Nire aitatzakoa eraman zuten, baita eskola suntsitu ere. Azkenean, besokoa eta guzti eraman zuten. Hurrengo eklipse magikoan, haitzuloko sekretua babestuko zuen bakarra nintzen. Mundu miragarria. Shanghai, Lady Dragoiren kondaira. Eskola amaitu genuen, eta demasa izango zen. Igerian egitera, zinemara, museora, paseatzera joango ginen. Piknik bat ere antolatu genuen, eta oraingoan Adrien ere etortzekoa zen. Aitak baimena eman zion. Oporrek aparteko itxura zuten. Kanduar eta biontzat ere. Misio bat edo beste bai, baina bilauak umaturik ez. Lepidoptero ere oporretan zegoen antza. Lasatuta geunden, oraindik ezkenekien eta lepidopteroren oporrak zertan ziren. Guztia ondo zegoelakoan geunden, dena okertzen hasi zen arte. Sentitzen dut, ezin naiz gozotegitik urrundu. Gaur bidali ezean guanko sabak ez du urte betetzeko paketea jasoko. Ados joango naiz. Mil esker, txiki. Milene, pasako, norari zaitu deika. Zustekotxo bat sortu zait. Enau bat ere txunditzen. Gorde toki bat badakizun horren ondoan, bere alanoa. Bazenekiela uste nuen. Zer? Zer ez dakit? Shanghaira joan da. Ezin da izan baina, beti dute Adrienen berri. Bere lehenbost izenak eta dagozkien egunak, ordutegia eta zapata neurria. Jakitekorik badago, jakin egiten dut. Ark ere etzekien. Aitaren Shanghaiko denda uste baino lehenago irekiko omen dute. Shanghai? Izurde bat zara, oraturik oratu igerian, baretasun itxaso batean. Denda hau, garrantzitsua da agrestetarrontzat. Aurreratzea hau onuragarria zaigu. Izango duzu lagunekin egoteko aukera. Hala da, gainera pozik nago zurekin egoteagatik, Kaita. Osondo egongo da.
Baina xehetasunak antolatzea falta zait. Guztia egiaztatu duzu, Natalie? Eklipse magikorako baldintzak bihar emango dira. Mesedez hausnartu. Mirakulua zerbaitengatik baztertu zuten miragarrien alde. Boteretsu egia zelako gorde zuten aitzuloan. Horixe ba, Noro. Eroien miragarriek luzaroan izan naute arrastoan sartuta. Ez diot botere honi inola ere muzin ekingo. Bihar amaituko dut duela 15 urte hasitakoa. Azkenean. Paketea, ez da garaiz iritsiko. Bai, osabari neronek emango diot. Bada garaia osaba aurrez aurre ikusteko, nire erroak... Handitut eta Adrien hilotzeko, erroa hilotzeko irrikan nago. Adrien, erroak garrantzitsuak dira. Adrien, errorik gabe, naiz pertsona osoa sentitzen. Marinette, ea ulertu dudan. Shangaira joan nahi duzu? Aspalditik egon gara momentu honen zain. Arbasoen herrialdea ikusi eta txinatar familiarekin egingo duzu bat. Hau jaio zinenetik aurreztu duguna da. Bidaiarako nahikoa, zuk gastatu ahal izateko. Orain prest daude. Tupustekoa da hori bai. Ezin dugu gozotegia itxi. Uan osabari oparia emateko? Zoaz bakarrik. Munduko gurasorik onenak zarete. Hau poza, zu berriz ikustea. Etorri zara azkenean, ze ondo. Bai, eta horrela oparia garaiz jasoko duzu. Oparia zure bisita da, Marinette. Zure erroei lotzeko asmoa duzu. Ene hau poza. Jatetxeko erreserba guztiak ezereztu ditut. Lehen oporrak ditut zure ama... Frantziara joan zenetik. Ez zenuen egin beharrik. Horixe baietz, familia sakratua da. Hobeto moldatzen zara hizkuntzarekin. Zurekin komunikatua ahal izateko landu dut. Arbaso ez hitz egin diezazuket. Familia argazkiak erakutsiko dizkizut. Shangaiko mirariak ikusiko dituzu eta txentarron abesti tradizionalak irakatsiko dizkizu. Abesti tradizionalak ditugu? Bon distritua ikustekoa da. Hemen egondakoa zara lanetik kanpo? Jakina ba. Tokiren bat elkarrekin ikusteko aukerarik izango dugu? Gero, akaso, horren aurretik biharko estreinaldia antolatu behar dut. Hotelean geratuko nahi zure zain. Ez horitxe, aprobetxatu eguraldi polita dakota. Arratsaldean elkartuko gara. Zure aitonaren eren aitonak Pekineko operarako jantziak diseinatu zituen. Marinette! Bai, Bastil, ona nire iloba txikia Marinette. Urte askoan, Bastil. Beti egon da familian. Ara, hemen aitona jan eta amona meitzenekin. Eta Xabinekin, zure amarekin. Xabin? Bai, Xabin Frantzian jarritako izena du. Ara, lehen aldia da argazki hau ikusten dudala. Osagai magikoa! Bai, Bastil, ez dut ahaztu. Nire kozinatzeko era gogoratzen? Bai, osagaiak patuaren esku utziz. Gaur patuak zu ekarri zaitu. Baina nik ez dut osagairik. Badakit, atera egingo naizea patuak Adrien. Ez, osagai bila. Eta galtzen bazara, ez dakizu mandarinez. Naiz galduko, hemen gepesea eta itzultzailea ditut. Ados, baina ez urrundu. Auzoan duzu beharrezko guztia. Gaurko janaria oso berezia izango da. Adrien
sopa batean jarriko duzu? Ez Tiki, osagai magikoaren bila ari gara. Eta bide batez Adrien agurtuko dugu. Mesaiozu, ni jao. Mandarin ez dakizu? Kuamiok hizkuntza guztiak dakizkigu. Jakina, auskalo hurrengo jabean hor izango duzun. Nola topatuko duzu, Adrien? Ikusten oso erraza da. Gu hemen gaude eta bera hor. Maparen laguntzaz, erraz. Zer aikin altuak? Ikusgarriak dira. Zu ez altzara, Adrien agreste, modelo ospetsua. Odontzen jipaidon mi piama. Utzi eso, ez kezkatu. Txetxen ximu atara txonxin. Hulu asia. Haizu? Iritsi naiz, orain akumatzeko pertsona proposa topatu dut. Ez zirudien hain urrun zegoenik. Pertsonak pertsona gisa ulertu nahi ditut. Historio gisa. Plazer txikiak, poz handiak, desengainuak, arrakastak. Nire aitatzakoak horrela ulernitzan nahiko zukeen. Bie ku了，不要紧的。谢谢。 Ganorazko zaindaria izateko, nor naizen ahaztu behar dut. Giltza berreskuratuko dut. Horretarako diru premia dut. Badago aitatzakoari zer gertatu zitzaion kontatu aldidan norbait, baina dirua eskatzen dit. Aita, amaitu duzu? Oh, bai, noski, ulertzen dut. Gero? Bai, jakina, nahi duzuna. Gero artea, ba? Zure aita ez da inoiz aldatuko. Gaztak inoiz ez dizu utxik egingo. Baina gizaki batek, jateko irrikan nago. Ez zaudela sei plak. Guantxifu gogoratzen, marineten osaba. Hemen du 1000 gozamenak jatetxea. Goazen toki batera, bai? Barkatu. Adrien! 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 ¡Hey, tío! Ez, laguntza behar du. Jende. Tiki, tantoak jantzi. Tiki? Tiki!
Marinet Shangain dago? Hau kointzidentzia. Edo patua. Gora maitasuna! Ez, Marinet laguna da. Oh, eta sorpresa bat? Itxaron dezakegu hemen? Bai, nahi baduzu bazkariarekin lagun diezadakezu, Adrien. Txuo txen, mode jonxin, Julia txo, jen xuxu. Miragarria, koagatama eta tiki galdu nituen. Enuen mugikorrik ez maparik ez itzultzailerik alegia. Enuen osabagoan engana itzultzeko erarik ez da laguntzarik lortzekoa ere. 抱歉。来。Bastil, hartu txile batzuk jakitokitik. Txileak! Pikanteak! Arrakada hauen bila nabil. Ikusi duzu inor hauekin? 我不明白。哦，等一下，你是想要这个吗？ Berandu iritsi hoi da? Marinet, bai, beti. Garaiz iristea izango litzateke ezoikoa. Deitu egingo diot. Marinet naiz, utzi mezu bat, bip! Marinet, osabagoan naiz, ez zinen galduko. Nirekin sorpresa bat dut. Laster arte. 这个小姑娘很有才能啊！ 请你帮我画出来好吗？ 对，我也想要。 Politak dira, mil esker, Andrea. Ez dira hauek, baina asko estimatzen dizut. 你戴上它会特别漂亮。 Mil esker. Egunero bertaratzen nintzen eskuratutako asaltzera. Mendekua burutzeko azenari ordaintzen nion. Kax! Fei, ze altxor dakarki dazu gaur. Balioko ezerrez berriro ere? Lagundu nahi dizut, baina gauza guztiek dute prezio bat. Eta hauena, ez da oso altua. Nekatu naiz. Esaidazu izena. Prezioa ordaindu beharko didazu, ezingo dizut esan bestela. Poltsa ez dago gaizki, mugikorra traste hutsa da, belarritakoak... Zaharkinak dira! Aditua neun naiz, arruntak dira. Ze desatsegina, garabilo lasean sartuko dut. 200 joan denagatik. Txantxa da? Ez fei, oso gustuko zaitut. Berez prezio hau mesede bada zuretzat, buxifu prestuaren eta bere baloreen omenez jakina. Ba orduan aurkeztu idazu behingo zaitaren eskola norkerrezuen dakien gizona. Eskola eta balori horiek ja ez dira existitzen merkatuaren baloren mesedetan. Diru errege, bai horixe, tristea da, baina moldatzeak arrakasta dakar. 200 joan zuretzat. Nahiago dut gauzak neskako itaduari itzuli. Itxaron. Hori bai ideia zoragarria hori. Neskako itaduak berrerosiko dizkizu aurkitzen baduzu. Peluxe tristea baliotsua izango da. Harentzat. Balio sentimentala, ezin preziatuagoa data. Jabea ona ekarri eta harik guztia berrerosten badizu. Jakin nahi dudana esango didazu? Tratua, beti tratu. Hey, 给我看看。
Galdua nuen gauzak topatzeko esperantza. Osabaren gana iristearekin nahikoa nuen laguntza eskatzeko. Baina galduta nengoen. 那就是她，就是刚才的那个小姑娘。小姑娘，回来！我们找到了你的项链。 Barkatu! Lengo neska zara! Atzetik ditut, ez dirazu bat ere ulertzen, ez da? 是她，是她，小偷！ Bai, ulertzen dizut, zatoz! Iskin egin diegu. Zer duzu? Eskerrak norbaitek ulertzen didan. Hemengo jendea oso atsegina da, baina ez didate ulertzen. Lagunduko dizut. Zer gertatu zaizu? Lapurtu egin didate, poltsa, mugikorra, arrakadak. Topatu dituzu? Zer? Hauek? Ez, emakume batek eman dizkit. Eta benetakoek badute inolako baliorik? Bai, norbaitek eman zizkidan, nitaz fidatu zen. Pertsona berezi batek emandako bitxi bat ostu zidaten niri ere. Nik ere berreskuratu nahi dut kosta ala kosta. Konprenitzen nauzu. Bai, lagunduko dizut. Benetan, mil esker, nire osabak jatetxe bat du Shangain, baina ez dakit elbidea. Haiek berriro, zatoz! Marinette, ni naiz berriz, eta sorpresa, kezkatuta nago. Deitu mesedez. Bakarrik joatea ustea ere. Ondo dago, ziur. Poliziari deituko diot. Eta haren bilateratzen banaiz? Ziur zaude? Ez da urrun egongo, eta mandarin ez dakit. Geratu hemen, laster nator. Kat Noir gisa aixe topatuko dut Marinette. Nola salduko duzu Kat Noir Shangain egotea? Zerbait otuko zait. Rak, erpea kanpora! Neska frantses bat galdu da, Shangain oporretan zegoen, Marinette Dupin txen... Ies egin diegu. Nola tantzaude bakarrik? Lagun baten ganan ijoala, gauzak lapurtu dizkidate. Mugi! Jarri hau, mutilaiekin topo egiten badugu ere. Zergatik dauzkazu hainbeste mozorro? Mozorro festa batetik nator. Bizikleta bat, bai dendaz jositako kale bat ezagutzen dut. Oh. Behar bada lapurrak belarritakoakan saldu ditu. Oh, bale. Deituko diogu nire osabari jatetxera, oso kezkatuta egongo da. Deiak agortu ditut, ezin diot inori deitu. Zaude lasai, laster aurrez aurre ikusiko duzu. Nola deitzen zara? Fei. Marinette, zorte handia izan dut. Ni hao, ez kezkatu, Kat Noir naiz, Parisko eroia. Pariskoa? Nolatan zaude hemen? Hemen galdutako frantses baten bila ari naiz. Hori superheroi batentzako kontua da? Bai, zerbitzu publiko pixka bat egiten dugu. Barka, ez dut ikusi. Zorte on bilaketan. Manekien mandarina ikasi beharra nuela. Eta zuk zer, nola dakizu nire hizkuntza? Aitak oso gustuko zuen eta ikasarazi zidan. Haren kungfu eskolak bertako bezeroak galdu zituenez, turistei irakastea bururatu zitzaion. Baina eskolak iskali zen, eta eskolarekin batera haren balore guztiak. Guztiak ez? Zuk badituzu? Baina orain haren baloren kontrakoa naiz. Zer diozu? Baloreak egoismoa eta koldarkeria ziren? Zergatik diozu hori? Fei, ezagutzen espan hauzu ere, lagundu egin didazu, eta mutil gaiztoa jengandik babestu egin nauzu, pertsona benetan aparta zara. Bueno, zure aitak kontrakoa nahi bazuen. Naiz horren aparta. Iritsi gara.
2 ordu daramatza galduta. Marinen naiz, utzi mezu bat, Adrien agresteren ahots postontzia, mesedez utzi mezu bat. Ondo egongo da, ondo egongo da. Ai, Bastil, hori espero dut. Begiratu hemendik, nik hortik. Hortxe, hemen daude, miragarri, arrakadak! Ara, hau sortea! Kaixo jauna, benetan behar ditut, garrantzitsuak dira, hori topatu ditut, itzuliko duzu? Ez da beharrezkoa, ulertzen dizut. Bueno, arrakadak baliotsuak dira zuretzat? Bai, oso preziatuak. Orduan 100.000 yuan balio dute. 100.000 yuan? Asko da? 你说个这都有人还，他们连200人都不值啊！ Eskaintza eskariaren legea, ala biontzatira baliotsuak. 这太贵了。如果他付钱，我保证你会得到你的答案。 Ez da bidezkoa, jendearen zorigaitza zaberasten zara! Zer horrek lapurtu diozu, zer horrek ekarri duzuena, esan normaliatzen da jendearen zorigaitzaz. Marinet, Tiki, askatuko zaitut. Ordainduko diot. Baina kopuru eskerga da. Osabari deitu eta azalduko diot. Telefonoa utziko didazu? 1000 gozamenak jatetxearen zenbakia, mesedez? Ezagutzen dut txef handia da. Bai, zeharo lotxatuta nago. 他舅公的餐馆开得很旺，他肯定能付得起。 Tori zenbakia. Mila esker jauna, asko estimatzen dizut. Moldatuko gara. Baina Fei! Bitxiak orain erosten ez badituzu, agian gero ez ditut edukiko. Bezero batek erosten baditu, kito. Ezin ditut berriz galdu. Prezio horretan eroslerik ez. Fei, zertan zabiltza? Ez duzu egia jakin nahi? Zure aita nork jazarri zuen? Nor zaren ahaztu duzu ala? Egia esan, nor naizen gogoratu berri dut. Osabarenera eramango zaitut. Fei, ezin naiz joan, ez... Igo bizikletara, azkar. Lapurtu egin dituzu? Berreskuratu nahi zenituen. Bai, baina horrela ez, lapurtzea gaizki dago. Saltzaileak garesti erosiko zituen, eta horrela diru hori guztia galduko du. Marinet, guztia azalduko dizut. Igo bizikletara, atoan! Eta peluxe gorria? Ziria sartu dit. Umemokoak ziria sartu dit! Oh! Harrapatu! Arrakadak erosteko zorpetu bada zer. Marinet, ez da baidarik ez, korri! Haserre daudela dirudi! Sinetsi dazu, oso haserre daude! Tiki! Tiki! Ez, zatoz nirekin, hauek arriskutsuak dira. Nola hauek? Aurreko mutilek ere arriskutsu itxura zeukaten. Fei, laguntza bila joango naiz. Laguntza bakarra, ni nauzu. Eta nire aitaren konfua. Eta horiek? Justizia zaleak gaizkiaren aurkakoak gara! Gaizkiaren eta gaitzaren kontrakoak! Alde, min hartuko duzue! Lapurrak agindu gutxi! Lapurra? Ez dakiz zer dioen ere! Korri!
Hiri handiegia da, ezin dut bakarrik lortu. Milady, bion ezagun bat, Marinette Dupenchen, Shanghaian dago eta hirian galdu da. Ni bertan nago, zure laguntza behar dut. Iritsi da ordua. Maizu hausnarzazu, magia boteretsu egia da zuretzat. Mirakuluaren zaindaria aurkari latza da. Ezingo duzu inola ere menderatu. Ez diot nik aurre egingo. Non gaude, baina? Hemen bizi naiz. Marinette Dupenchen? Hemen egoteko betekizuna dut. Sentitzen dut, ez dut besterik. Zergatik etorri gara? Aitaren ondarea zaintzen dut. Baina zure aita... Eskolarekin galdu zen. Sentitzen dut. Gogotik tematu ziren, gu botatzeko. Izutu gintuzten, lapurtu ziguten, guztiak kendu ziguten, aitak emandako besokoa barne. Bitxi hori zure arrakadak bezain baliotsua da niretzat. Botere bat du gainera. Nortzuk dira gaizkileak? Horra kontua ez dakit. Haien bilanen bilela ezagutu zaitut, Marinette. Zerbait kontatu behar dizut. Nik... Iez egingo zenidalakoen? Elkar ezagutzen duzue? Horixe ezagutzen dugula. Nola bestela edukiko nituzke zure arrakadak. Feikostu dizkizu. Eta gero, neuri lapurtu dizkit. Egia esatear nengoen, zindagit. Etxita nengoen, argi ikusi duzu diru mordoa ordaintzeko pres nengoela. Sentitzen dut, aitari gertatutakoa zekien norbait aurkeztekoa zen, baina diru asko eskatzen zidan horretarako. Egia ez da doakoa, ez da ogirik nekegaberik. Osabari oraintxe deituko diozu, eskaile zaiozu dirua! Ez dizut utziko, alde Marinette! Diru goze honek, orduan ere mesede egin zidan. Tratua, tratu. Nuru, zabaldu egoilunak! Nire dirua nahi dut! Eta eman egingo didazu, bestela erantzunik ez! Nahi dudan bakarra, egia esatea da! Egia? Ona egia, neskak espadi osabari deitzen aitak bezala amaituko duzu! Etza superero nire eta aipatu! Hutsegin nion bai, baina akabo. Erantzunak neurek abuztopatuko ditut. Marinette, geratu nirekin, nik babestuko zaitut. Gezurrak esaten ibili zara etengabe! Fidatu nitaz! Ezin dut! Gaizki jokatu dut, mesedez barkaidazu. Egin beharreko egingo dut nik ere. Kaixo erregea, le pido pero nauzu, obrotxo izan nahi, urdauziaren beste aldean zerbait baliotsua dago. Hori eskuratzen lagunduz gero ezin aberatsagoa bilakatuko zaitut. Tratua, tratu. Haize mailaren hauek edozer gauza moztuko dute. Urrezkuek ukitzen dutena estatua bihurtuko da. Badut aberasteko garaia. Tiki, lepidoptero ere hemen dago. Fake egia dioela uste duzu? Ez dakit ziur, baina oraingoz. Tiki, tanto jantzi! Bai! Milady, bion ezagun bat Marinette Dupenchen Shanghaian dago, eta hirian galdu da.
Ni bertan nago, zure laguntza behar dut. Nekatu joa. Miau, milady? Shangaira iritsi naiz, topatu duzu? Oraindik ez, baina hobe elkarrekin topatzen badugu. Neskaura, ez da hemen dagoen bakarra. Akuma bat ere ikusi dut. Zer? Oraintxe noak izo. Azkar, kanduar. Diruak edo zeinate ireki dezakela frogatuko dugu. Koba sakratuan ezin da inor sartu! Norekin ari zarela uste duzu, eltxo ziztrina! Denbora galtzen ari zara! Eta hitzemandako dirutza? Zaude, pazientzia. Nor zara? Ladybug. Ni Fei. Zu ona zara, ez da? Bai. Orain ea inbertsio ona izan den ikusiko dut. Eroslea zeu izan zinen beraz. Dirutza egin nuen uskeria baten truk. Amabost urte eman ditut momentu honen zain. Nire besokoa! Zer berezia da, ala? Ez dakit, koba eta besokoa babestekoa nintzen, eta ezin. Eixi naiz, mirakuluaren lehoi babeslea, nire bai behar zaude. Mirakulua? Badakizu zer den? Ez, baina lepidopterak nahi badu ezin diot utzi. Geratu hementxe. Jarri mirakulua lepoan gizaki eta prestatu nire bainako. Ez dut zuri aurre egiteko asmorik txikiena ere. Kax erregea, gure tratua betetzeko unea duzu. Bilakazazu urre estatua. Ez horixe, hori arauak haustea da. Aitaren misioa nirea ere bada. Ez hurbiltzeko esan dizut. Orduan zeu epaituko zaitut. Bizkor kanduar. Ezagutzen zaitu Ren-Ren. Zer? Ren-Ren, mirakulua daraman pertsona. Ren-Rena da. Norekin ari zara? Ren-Renak bakarrik ikus gaitzake. Izaki magikoak dira. Nik bakarrik ikus ditzake dantza. Mirakulua nirea da, Kinkash! Relinak gara, gizabalioen espirituak. Animalia bilaka zaitzakegu, animalion bertuteak merezi badituzu. Tantan naiz, pazientziaren relina. Marisa pintzeko izan jasankorra. Ez da pazientziarako unea. Xiong, patxadarena. Patxada? Txantxada ala! Patxada, hartz bat bezain handi eta indartsua da. Xiong! Ona! Mil esker, Lady Hartzantza. Oraingoz. Tutuna!
egingo duzu horrekin? Oraindik ez dakit. Tan! Hasian naiz neurria hartzen! Jon! Akuma askatzeko haize maila suntsitu behar dugu! Konforme! Long! Zer duzu? Dragoi bihurtuta elementuak kontrolatuko ditut. Armadura tximistazio nahi dut, baina ezin dut transformatu. Dragoiaren boterea da, ahaltsuena. Asmo zintzo eta justua ez dinbestekoa da. Asmo justua dut. Bizia uzpindu zidanaz mendekatu nahi dut. Mendekua ez dator dragoi balioekin bat. Senora lausoturik duzu. Mendekua eta justizia ezberdinak dira. Menderatuko dut nolabait. Ho! Hau bai hau, mirakulua eta zure miragarria biak egun berean. Kataklizmoa! Eta dirua? Zu hiruron kontra Lepidoptero. Akabo. Zu eta akabo. Jan lousi Lepidoptero nauzu. Mendekua eta justizia nahasten dituenari emango diozu mirakulua. Iama infernuaren erregeak bezala, triskantza latza egingo dut arribitxia niri itzuli arte! Hauts dezagun bola! Akuma barruan da! Egin dardar gizakio! Adrien, bundistritua, Jan lousi gelditu edo boterea kenduko di... Niri agindu gutxi! Bale, hau txarra la ona da. Suspertu eta plan bat egingo dugu. Ying! Ho! Nire errua da. Itzuli mirakulua, zuk ez duzu merezi. Arrazoi du. Ez! Zu garai dezakezu bakarrik. Dragoia baino ezin da objektu akumatura iritsi. Dragoi bilakatuko nintzateke, baina ez dut halakorik merezi. Lor dezakezu. Ez, beti sartzen dut hanka. Ez haude! Aukera bakarra nire boterea erabiltzea da. Anuar! Ez! Ja! Kataklizmoa! Ez!
Fei, Marinette? damutu zait barkatu ez izana. Ez, Marinette, ez dut barkamenik merezi. Gezurretan eta lapurretan ibili naiz. Gertatutako guztia nire errua da. Aita triste jarriko litzateke nire portaera ikusita. Ondo jokatzen saiatu zara beti. Bai, baina huts egin diet aitaren balorei. Bera etzatekeen mendekuarekin tematuko ni bezala. Hon egiten saiatuko zatekeen. Orduan badakizu zer egin. Nire mirakulua! Meixi! Utzi guztia hondatzeari! Iki, tanto agiantzi! Kutuna! Ederki! Baretu, Meixi! Ez dizut minik eman nahi! En nabil mendeku bila! Salbatu egin nahi zaitut! Zeure benetako balioetara itzularazten! Jada enaiz, Meixi! Jan luosi baizik! Ara zer topatu dudan? Gorria tanto beltzekin, bai pitxer txinatarra raroa. Ez da pitxer bat, soluzio bat baino. Soluzio hau ur askorekin irenstekoa da. Horixe badela. Jarruosi! Nirea den hori itzultzera zatoz! Bai, baina lehenik edan ur pixka bat freskatzeko. Voila! Ez duzu kalte gehiago egingo akumatxoa. Askatu gaitzetik! Kito! Agur, tximeletatxoa! Zer gertatu da? Dragoiaren boterea zure ganatu duzu? Laguntza izan dut. Bete-betean! Hau guztia nik egin dut? Kalte handia eragin diot gizadiari. Ez kezkatu, dena konponduko dugu. Ladybug miragarria! Katatxo! Ororen ongia leheretxi eta mendekua ahaztu duzu. Giza balore guztiak dauzkazu. Mirakulua esku horetan dago, ren-ren. Tira ba, askaite zen nutxetik, zenbat nahi duzu. Itxaron, hitz egin dezagun. Aitaren eskola erraustu zenuen, umezurtzu ninduzun eta lapurtzera bultzatu. Zure erruz, aitak irakatsitako antzinako balioak baztertu nituen. Hasieratik hondamendi iturri izan zaitut. Eta zergatik, diruagatik, zuk egindakoak ez du izenik. Baina gaurtik aurrera. Justizia arduratuko da. Oso ondo, Fei. Benetan jakintxoa zara, ren-ren. Bazen garraia.
Ea noiz jarriko zain nengoen aizue. Meixi? Nire misioa ez da amaitu. Hasi baino ez da egin. Ladybug, Cat Noir, eskerrik asko. Marinette topatu eta listo. Bai, hori data, topatu behar dugu. Ez kezkatu, topatu eta toki seguru batean utzi dut. Jin! Justizia jauregia bisitatu nahi? Etxera elkarrekin itzuliko gara? Jakina, zergatik ez? Hori nahi baduzu? Ea, orduan nondik da azkarragoa itzulingurua? Artikotik edo Atlantikotik? Hori bai dela interesgarria. Beti jakin nahi izan dut hori, baina ez dut aukerarik izan. Badakizu zer, egin dezagun proba oraintxe Parisen elkartutakoan kronometroak ikusiko ditugu. Hori bai ideia ona, ni hemendik. Eta ni hortik, gero arte! Marinette, urtebetetzeko ohitura da fide hori kalik eta luzeena zurrupatzea. Bizitza luzeraren irudi. 60. urtebetetzea ospatzen den lehena izan ohi da. Zer? Inoiz ez dituzu urteak ospatu? Inoiz ez, pozten nahi zuekin ospatzeaz, zurekin eta zure mutil lagunarekin. Lagunak gara. Bueno, ireki oparia. Barkatu izu aldiagatik, hau itzuli nahi dizugu. Nire lepokoa. Eskerrik asko. Datozela zure lagunak. Akordeoia? Sabinen omenez, Marineten ama da, nik ezin nuen. Beti esaten nion pozik ikasiko nukeela akordeoia jotzen. Baina nuen egin. Nik badakit jotzen. Zorionak, Marinette. Janarirako osagai magikoa topatu duzula ematen du. Osagai magikoa norbait izatekotan nire aizpa Marinette da. Aizpa deitu aldizut? Horixe baietz aizpa, Fei. Nola da mandarinez? Txie? Jai, Fei. Ez, zer esan dut? Lotxagarria da, ez dizut itzuliko. Parisen mandarin hitz egiten irakastea nahi baduzu? Jackie, zera ederki, segundan. Ama hizkuntzan ere nahastu egiten gara. Txinan espero baino askoz gehiago topatu dut. Osaba aparta, lagun bat, eta mandarin irakaslea. Ikusi duzu hau?